Markatu gazte. Aiztak, mutil. Bai. Begira, dei bat jaso dugu esanez mutil bat kaletik dabilela musika katea gehienezko volumenera. Debekatuta dago kalean hainbesteko zarata sortzea. Eta isuna jarriko dizut. Bizitzari soinu banda, jartzen ari nintzaiola, zoritxarreko isunak. Bai, sartu. Zer zabiltza seme? Ba, pena kantatzen ama. Eta zergatik ez dituzu kalean kantatzen? Bakean usteaz gain, ezarri dizuten izuna ordaintzen lagunduko zeniguke. Bai, ama. Aizu, zer zabiltza bateria jotzen baketarik gabe? Antzokiko jagoleak aterra dira eta baketak kendu dizkidate. Antza hemen traba egiten dut. Baketak ekartzen badizkizut, nirekin batuko zara? Bai, noski, gustorra! Artu, hemen dituzu baketak. Oh, mi esker, kamarrada! Kaleko musikaria, denetan ez ulertua, ibiltariak ez du bere izena. Ez dugu arrakastorik izan. Ez dakit, zerbait falta zaigu. Kolore pixka bat akaso. Bai, badakit zer diozun. Ezagutzen dut gizon bat itxasadarrertzean jarria abesti izugarriak abesten dituena txampon baten truke. Ba, primeran, joan gaitezen. Maitia, berriro nago kalean. Negua helduko da. Kaixo lagun, horrelako kalitatearekin eta kalean jotzen. Lanik iten nuen antxokia itxi dute, zaret handia sortzeagatik. Ez da posible. Begira, gu musikariak gara. Gurekin etorri nahi? Bai, zer gaitik ez? Kanpokontzat jasanetzia, barrukontzat kogaikarria, hemen ez dago ezen etxerik, dena dugu debekatuta. Debekuaren aurka. Bai, bai, debekuaren aurka! Debekatuta, zara eta egitea. Debekatuta, uiukatzea. Debekatuta, musika egitea. Debekatuta, ozenki. Egin duguna ere, debekatuta zegoen. Ez da posible. Eta hemen dotzea, debekatuta aldago? Debekatuta, zara eta egitea.